lo que voy a recordar siempre, el amanecer en el Chindoki, sinceramente una delicia. Después de toda la noche y tal, levantar la cabeza, quitarse el frontal y ver el cielo rojo ha sido espectacular. Bizipozak eta erronka jarri, eguneroko lana eta familiaz aparte handia dauta, eutxi dizagon kirola egiten urte askotan. Jende normalarentzat edo kanpotik ikusten duenarentzat, hori, zen necesidade, ez? Baina niretzat oso garrantzitsua da, ez dakit, hainbeste urtean ondoren jarraitzea lehendabiziko egunaren ilusioarekin, ez? Ilusioa baino zerbait gehiago behar da 171 kilometro dituen 100.000 probari aurre egiteko. Fidel Fernández Kantabriarra eta Txelo Velasco Asturiarra izan ziren azkarrenak, baina proba bukatze hutsa bada nahikoa garaipen. 100.000 beti lasterketa bat baino, askozaz gehiago.